Ongi etorri denoi, zer modu zarete? Bueno. Ara, eta hori zer da? Txori bat, egazki batik! Abuztua, da? Hasi abuztua, gora bihotzak! Eta guz, zer gabiltza, zer pasatzen da hemen, ogalez? Nik beti esatet, zarautzen eguzki aterako dela bihar. Baina inoiz estateatzen. Baina egila dana da, gure platuan, izugarrizko berua pasatzen deula. Bero ite uste udan gaude. Eta bakizu gertatzen ba hemen ekarri digutela gauza bat berua ez pasatzeko. Eta ba hemen danontzako ez da iristen. Eta hemen txagabil dantzan. Ezkerrezko, kiskun, gaur ere, freskura purua nermila. Ez dakizuek jokin eta beroa, beroa, udako bero benetakoa. Aurten oraindik ezagutu ez duguna, nola daramazuen. Beroa nahi kondo, Bai? Hotza baino beto? Bai. Geztarra gutxi jo, beto. Zu Galartza berez izatez, sortzez, zertza da? Neguko ala udako animalia gehiago? Negukoa gehiago. Bai. Txamarra jantzita nahiago, denak eduta izerritan patx. Txamarra jantzita, ahora, hotzai aurreite zaino, beroak soluzio gutxi dauka. Hori ere, hau bat. Platzi, etzaki ze pasatzen zaio? Nik bez. Ze pasatzen zaizu? Hankatan minako tela, ja. Hanko oso txikinak gutia seguido. Freskurak bere sufrimentuare ba, kar. Bueno, bale, ja. Bale, ja. Hemen ingurukoen beroak, bai, are gehiago beratuko. Bero gaio zerrek emateuen, zuek oudak. Hau esan da, bialiko dugu jende jatorreta simpatiko hau gure alfombran barrena. Bueno, bai, jakintza zuen gaur behintzat platuan ez daula bero pasako hau eukita. Bueno, edo ikusiko da. Euskal Herriko Beyoncé. Baita ere. Iker Galartza, venga, Beyoncéren bare, mesedez. Hartazko alfombra eta gozen edo barura poliki, gora bihotzak. Ne, txuskatu. Galartza, plaxa, hola. Hola. Eta Jokina Jerre garai gaur ere, bada ikusteko moduan. Jokina izaze badakiu, pasarela iburuz. Eta beroa zari garela gaur erritmo. Beroak ere, aipatu behar ditugu. Bero iteu, baina eske gaur gure platuan izugarrizko bero egon zen. Dator programa bat, udako bero oietako bat ezela. Tropika bat. Baina atxegina, Oso. Ez pentsa izango denik horrelako bero astun eta itxaskor. Ez, bai, bero hau. Bero hau ekarriko digulako. Kai! Bero hau ekarriko digu, kai! Beti ere. Eta arekin batera esango dugu, normal. Gora bihotzak! Ahora beti. Oso ongi etorri denoi baita zuei ere. Ongi etorri. Itxatxita, zaudeten ikusentzule maite eta estimatu. Pentsatu ditut, aritu naiz pixka pentsatzen zuen izen beroa. Apuro. Ez que, nahi gauza bat ez dizkit kontatzen, Julenek. Baina, ze momentutan ite dituzu, beti ondua gaudeta. Beko harrapatik jozatxu. Harrapaiten hau. Zezein berdet, Zezein berdet. Asi. Handik hasita, Joti aierre garai. Bueno, hor neko, Joti. Bero, bueno. Onda. Gero, zurekin dauzkat pare da proposamen, baina ez dira honenak. Iker Galerta, alerta horia. Edo. Bestea zen aztu. Galerna. Bestea zen. Iker Dagarrizko beroa Galartza. Bueno, pentsatu dut. Iker Galartza normal esatea, ze zuk hemen parean daukazun fokoarekin, ja zure izena pena ere badaraiko beroa. Promozion ventiladora hemen jartzen espada bintzat, hemen 5 minuto izerritan. Bai. Eta, Iker Plazaola, Akota. Non dago beroa? Bigarren abizenean. Oso ondo, bueno, originala. Akota. Ez? Lakota. Nik gauza bat, bai, eskemen nahi naiz baitzen, ze pasa kamiseta? Bueno, pertsonaren neurriko kamiseta. Pertsonaren neurriko kamiseta. Neurrire eginako kamiseta. Jantzien kasko esaten dute, jendearen inguruan. Eske, bere nortasuna bilatzen nahi da, eta ordan igual hor dabil. Zer pasatzen zaizu, Plaxa? Bidean galduken naiz batzutan. Eta hori gertu. Eta, cateringean. Oso ona, portzeto cateringa. Bueno, hemen ikusten da. Eta... Aitak berriz ere, ingo dizu aipamen emaz, zure nortasuna dela eta ez dela. Efectivamente. Anim. Bueno, ez dakit hiru hauen izen beruak asmatu dituzu, ez osonak, Julen, esan beharra dakat, bai ez, Galartza? Ez da luzitu gaur. Ez da luzitu bate. Motxe gatua. Oso motx. Baina, beste hiruenak ez dituzu asmau. Ez. Oiek ekartzegu guri freskura, gure programa. Horregatik ez ditu asmatu zeian nahiko. Claro. Eta hemen daukagu nere Amazo, Sopelan eta Arrilla eta Ander
Bueno, Arrilla galduntzegu. Hor dago, Arrilla! Arrilla eta Ander elordui Azpeitin berriz! Nerea, sopelatik, konte guzuz, zemoz zaude. Tripako beto? Ba, baitu, miren, tripak ja ederki, Así que dena ondo. Gainera gaur hemen susko zezenik ez da gongo, antzadenez. Eta agian zarautzen ez da eguzkirik atera, baina badakizuen non bai atera den eguzkia eta gustorasko gauden, sopelan. Eta salvajeko txiringitora etorri gara, hemen plan alternatibo bat nahi genuelako, itxaso parean, ondartza parean daukagun txiringito izugarria, iluna barra gustorasko ikusteko, orain, odei batzuk sartu dira, baina eguzkizpiak izan ditugu, laranjak eta gogo hemen egon gara, zuekin konexio egiten genuen bitartean hau zabalik eta adurra erortzen zitzaigula. Baina orain zuekin gaude, eta zuekin ere, ditugun aurkezlekin ere bai, adurra erortzen zaigu. Pau, mama! Eta pentsa, ondartza hori... Alternatiboa... Nereak orain parean daukan ondartza hori, duela 3-4 minutu zegoen mukuru beteta, eta orain mundu guztia, joan da etxera, gora bihotzak ikusten. Oi, gara, hori holaxe da. Egia. Baina badakizu ezerk jarraitzen duen beterik bertako txiringituak. Hemen ostiraletan, ez guztietan, baina batzuetan DJak eta parranda politagoten da arratsalde partean, eta afariak ere bai emate dituzte, orain jendea afaltzen dago lasai, eta guk afaria eskatu dugun bitartean, iluna barra ikusten geratuko gara, geroago kontatuko dizuegu gehiago. Honegin Nerea Mazo, eskerrik asko! Aio! Eta orain, ez dakigu zenbateraino egongo dien pozik eta kontent Ander eta Arria, baina badakigu bereziki pozik eta kontent dela gaur oroar, Azpeiti. Herria bera, zer. Ganira ziluek, oin gaztia lagukau. Hori batetik eta gero bestetik jaso dute Ander, eta Ander elordui jasotzea norbere herrian, beti da polita. Eske gainera gaur Azpeitik herriko seme ilustre bat ere, bertan dauka, Arria. Arria, 5. Anderrekin, aurrera mutilak. Bueno, eskerrik asko zuen hitz politek, bai, gu posik zuek entzun da, gu posik. Azpeitin gauzelako eta bakizu Azpeiti beti posik. Herri ezaguna askorentzat, herri ezaguna birenentzat, eta herri ezaguna Arrillarentzat. Bai, herrikiroletan Azpeiti beti oso emankorra izen da. Oain dela 100 urtetatik hemen kirola hilatzak izen die, Noarbeko sokatira ekipua, Keixe eta Urrestildarra aizkoan kontra gabe hontzan, agite, Mendizabale hemen bizitakoa da, hemen guetzan, baino, eta bat-emata aztuko zait, baina, bueno, etxeko gaipatu berko jut. Etxekoak! Gure izena hemen dator, Arria hemen Azpeitin erdintzan basarri, eta horti dator gure izena, eta Aiona Arria lehengua, Aitea bigarrena eta Osaba hirugarrena hemen jaiotako die, eta, bueno... Zutzako da, etxera bueltatzen moduen. Bueno, ni Errezilarra naiz, baina, bueno, baukat partia hemen gua, Azpeitikoa. Azpeiterrak gogorrak dira Azpeitiko Errepublika, eta gogorrak dire gure gaurko bi emakumeak Lourdes eta Ane, emongo dugu paso, aia. Hoi da. Venga. Ba horrera, neska. Lourdes eta Ane. Lourdes eta Ane. Bueno, esan behar dugu beti biltzen gara, jenta bilatzen batzuk urbiltzen dira, baina espresuki gaur, Ane, zu gugan urbildu zara, zer ikusi usako ezagatik gure zen un parte hartu. Ba, ez dakit, aurrena ikusituko nago, eta zan dugu izte pasatzen behin, da, gehotzak hauek, eta ez dakit, retu berriak, ez dakit. Noiz baiti bizara sakoa? Bizitza hori, da? Eta Lourdesu? Erronka berriak. Ez da nire. Bueno, baserrin batzutan bai, baino txikitan. Eta nork animatu dutzu ba? Neoni, nahikoa naiz, neoni animatzeko. Bueno, zuko zuantza purbet, ez da? Bere, museko izango zarien. Bueno, Arria, neska indartxuek. Bai, oain ikusi behar, Ba, proba, erronka hasiko gara, neskan irurtzunen, hogeta, zazpi? Zazpita, 83. Hortxe. Irurtzunen ez, errenterin. Errenterin. Ba, Lourdes, hartuzuk lekue? Hartu ondo, Ai, ama, urdurina! Eta bostioko sakue goratuko dugu, hemen Azpeitin ja animoa gogotxu. Hortxe. Pega, neskak! Venga, Lasa. Topea, Vale, bagu prest, kronometroa prest. 2 metro guztira. 3, 2, bat, denbora! Venga! Apa Lourdes! Hau Lourdes. Tita, oso ondo. Hortxe. Baserrian aritua da. Buelti ondo hartu. Konzentratuta doa, Lurrera begire. Lourdes orain txelan erditan oso da Lourdes. Beste horren beste geratzen zaizuen. Urban ondo aitzea, Nabari da. Gazkene gorrita, venga! Zazpidia. Beti ere ezin amarkarik egin, no? Ja, bueno. Txalotuko dugu Lourdes, beste Lourdes. Oso da Lourdes, venga!
23 segundo. 23 segundo. Arria zero. Ez da pape, txarto. Gorra, Ez da gatu makala. Bueno, Arria? Bueno, urrungua, Neska horrekan kamizia zanek. Hartu lekua. Hane. Kulea Batu hor lurrean, kono batzuk eta jarrita, eta esan du. Orgoian eskatu, oian. Hor ez dakit zer dagoen, baina hori niretzako. Ikusten hemen rekord bat ikusikula, Bai, zoze bai. Hemen prest. Arria kronometrogaz prest. 3, 2, bat, denbora! Hau bane! Eskan kamizia Bai. Buelta, oso ondo, venga. Hanek bi paso matiako. Oso azkarren. Gehiagin zabaldu badean, Hane. Dengane! Marka, kontu marka. Hogeita zazpi segunduan dago marka. Dengane, azkena tope! Errenterin daukagu marka orain arte behintzat. Hogeita zazpi segunduan! Arria. 29 segundo. 29 segundo! Rekorra hor justo. Bueno, neska, izertan. Zer dite? Jai. Bueno, Arria, esan ikusi guzkuen eskatuak aur. Oso ondo. Bueno, hemen hirugarrengo bueltan pixkat bik pixka bajatu baina normala da, Horre aurreneko bi bueltan olako sarrera jota, azkeneko buelta pixkat bajatzia, baina bueno, marka politiak eta, Efectivamente, hemen Azpeitin jarretzen dugu, urrengo ronkan mutilen bila, baten bat ikusten mazauzi, jeitsi Azpeitire, jeitsi plazara, eta torri guazen. Nik badakit, nire lagun batek nahi dula, baina ez dakit atribukoa juten edo ez. Bueno, hortxe utziko dut. Gerarte! Gerrik asko deskamukideak. Zanera ziluek Azpeitin. Oso ondo. Bueno. Bale, beroa. Beroa. Eta, lehen behira, apuntatu egin dut, ze antza, eta hau adituek diote, ez nik bakarrik. Beroak uzten omen gaitu gu, suminkor, oldarkor, eta lehenaz gainera hori nik eta estresatuago. Geixo ondio. Beroak. Estresatzen gaitu, bero. Ja. Bai, eta klaksonarek gehiago jotzen mendeu, bozinak, eta zea erretuta gaudela. Supertxaume baten arreiten zer du. Ondik ez du itxeiten da, beroa, askotan nioa ditzetagoan fetxoetan. Beroa eta amak baki zer du numiak, beroan gatik alda hola, bai, teguire pasatzen zeigu. Bai. Eta orain bakarmatek esango dugu aurten ez da Euskal Herrian behintzat arazorik izan, uzaila fresko xamarra joan delako, egin ditu bero batzuk gutxi, orain egin dituenak, egin ditu onak, Bai, baina oso gutxi. Bueno, errepasago dituguna dira, beruaren alde onak eta txarra. Ez, astentzorian gaudela, Mateo, antxe. Bai, astentzorian hau ez da, Nik honek itxan lezketa pabon dio. Bueno, Joaquin, beruaren alde onak. Kalefazioek ez da piztu behar, euro, merke batatu zaigu. Galartzai botatea. Prekaritateari planto. Beroa, beraz, merkeagoa da. Bai. Botzaban. Pero egin dira persianak eta ondo itxi, etxeak gehiagi berotu ez da din. Iker? Hombre, baina, eski ez dakit deskribatu osunak geixo sekuestro bat emuten eben, ez? Uda baino. Zerrek sekuestrua? Hora, presianak bajau, etxean giltzapetu, iunpetan. Nore, etxean initegelako da, hondik. Baina, a ber, hori hola izateko izan goiz jeki, lehioak eta iriki, freskurek aiziek korrinte pixkatin, aireatu esatea. Munduari kaixo esan. Oira, eta berretzitxi, eta iunpetan jarri, eta freskura. Ezuek aurre beroari, Iker, Galartza, kasontan, nola egiten dioz? Ez aurre egiten. Bero edo gauziko honena da, arropata gutxixo jazte deula, bizta postu iteala, ondo ona alegre goda bilela, bueno, hoxe. Beroak edakarrena guain, gero ja ezetasuna, obiante, itzala bilatu nahi da ezin horrek, nik usteite denok ernegatze gaitu. Nik ez nola alde honik hartzen. Nahi lau batek esentzea, torre viejan izan da, eta iteko habitaziotik playera jetxi txiringitoak un aperitibo hartuta zeako, gau bian loik ezinin, moskito pila bat, eta ez hau hemen txezarotzen daukazu, ez da? Aldiz, Galartzak zer egiten du, beroa denean, arropa guztiak kendu eta uretara sartu partez, arropa gehiago jazten du, eta lonazko karpa handi baten azpian sartu, eta gaina peluka jantzi. Eta peluka jantzi. Aurtegi amargotu, da, ja, krasti paiasoa, zinzon, eta... Pues, por lo bezala, pentsau dezu, mareatu ingo naiz. Bai. Benetan mareatu ingo naiz. Bai. Hombre, aldea horrik ustea, teknikok eta fijatzen dira, itxe deunen, venga, txalo da pello, Josepe, besuak eta gora ondo altxatzen juzunean, edo, hemen aizean.
Eta txalokin beharrean iztarran haste zen. Buka esan bengoz, ez da? Lasea? Bai, bota. Gero beroak dakar, soinean ere arropa gutxiago jantzi behar izatea. Bai, garbia alden barnean. Jantzi, bai, gero ja ze pasatzen den. Bai, bakoitza bere estilo. Araki gehiago ikusten da oroar. Bai. Ondo gaizki? Alde edo kontra? Bueno, ni beti alde. Beti alde ez, barruak erakustian alde, eta bakoitzaren bezala izatea zarro, eta posik, eta... Eta nola ez, beroai buruzari gehala, oso ondo. Zure ikerketa bat, indiguzu. Bueno, barkatu. Kendu ditzagun mesedez gure arpegitatik irribarre guztia. Jarri behar dugulako serio, une batez. Bai, tokatzen da. Ze hau ez da broma. Ez da broma. Aritu gara hemen urputzutan, auta bestea, jiji, jaja, Madariaga urranditan. Eta ze pasatzea? Idatzi du Madariaga. Madariaga idatzi du? Egila da? Xaber Madariagakin harremanetan jarri ginen, oian ez da bainaz nintzen. Eta, bueno, Xabier, ez da esakotan zuen gora bihotzak, bai, gau ere ikusten dut. Gora bihotzak, bueno, ea etorriko zinean, urranditan erreportaje bat egitera, eta bere erantzuna hemen dut. Bere erantzuna, zu konbidatu zenuen ona etortzera, urranditaneko erreportaje bat egitera. Efectivamente. Baina pixka gora bihotzaken txertatutik edo. Efectivamente. Eta? Erantzuna da... Ez. Ya está. Beraz gaurko urputzutan bideoari, paso mozau. Ikustu zuen nola zartu. Bai, bueno, saiatu gara, eta ez da posible izan. Beroa eta ondorioak, bueno, ertzetan ibili gara, gaur bai. Urertzean. Urertzean. Utzutan sartu gara. Bai, estankaiten dan uretan sartu gara. Eta, bueno, eman paso zure ikerketari? Bai, enegarren urputzutan, jak sartu gara. Gabon gudariz, beroa eta ondorioak. Ondorioa, beroarenak. Zerik ematen dio beroa euskaldunari, zeintzu dira haren ondorioak, gaur urputzutan, beroa eta ondorioak. Ipa, rubia bat. Cuando llega el calor, los chicos se enamoran, es la brisa y el sol. ¿Zuri igual pasein xatzu? Niri ez, ¿Zuri ez? a los un poquito más mayores. Bai? Pues ez maturtakotzu. Zoma guztu duzu. Aritz, zeati da askoz positiboa Xambalan montau biharrian, bero kolpe batek emutia. Nik ez nuke esango positiboagoa denik. Beldurra bat edate mierda horiek, eta bero kolperik ez dut nahi ere ez. Bona, eze modu zudan, nire. 10 segundo izango dira, Baina, Portaventurako zorabioa eta beroaren zorabioa... Berdinak dira. Ez berdinak dira. Bata bada, txarra, beroak dizulako izan daike ere sukarra ematen dizula. Eta bestean hor zaude ondo pasatzen. Ondo pasatzen. Etxat usta leire. Bueno, ba. Topa. Toa leire. Hau gure koberra da, anekiatik zutaz. Gure, baina, gure tal... Hauze da gaurko erreportajeak bildutakoa. Hauze da gure bildutakoa. Hauze da gaurko erreportajeak bildutakoa. Hauze da gure erreportajeak bildukoa. Ez. Iker Plazaola, Gora Bihotzak, Euskal Telebista. Gora Bihotzak. Ez que, ondorioa? Hauze da gaurko erreportajeak bildukoa. Bildukoa. Vale, oroar, kontuz beroarekin, beraz. Hori, bildukoa, ondorioa. Zu badaukazu beste ondorio hori, no? Ez. Ordu erdia ontzea hor da. Hori da, Jokin. De hecho, geixo. Zu ere urten zara kalera? Bai, eta nire ibili naiz urertzetan, urraztitan. Ui! Esango dugu dena esaten hasita izan ere, aterazten asmo batekin Jokin, baina goiti bera... Busti zen. Bai? Hau grabatzen zebilela? Atera naiz Euskaldunen bainu jantziak ezagutzera. Zeudan, aragi gehiago erakusten dugu, eta bainu jantziekin irtetzen gara, ondartara, piztinetara. Ze pasatzen da? Horrela jantzita ateratzen garela, baina askotan eguraldia batean aldatu egiten dela. Eta hori pasatzai gorengan. Eta beraz? Ikusi dezagun, ze pasatzen da Euskal Herri tropikalean eguraldia aldatzen denean.
Hondartzara etorri gara Euskaldunon bainujantziak ezagutzera. Baina iritsi eta euri hasi du. Orduan pentsatu dugu. Zer jazten dugu horrelako egun ximel batean? Eunon. Galdera azkar bat. Iten duen eguraldi jakin, bixera eta betaurrekoa behar alditugu. Ez. Jarri dituzuela, dotore juteko. Eguzkirik ez dago, baina txapela jantzita aterazterate. Bai, beti. Baina zer da, oiturat edo horrela rollitoa ematen dizulako? No, medikoa esan zidan, orain dela espalditik beti txapelarekin jutea. Osa, nik ere txapela jantzi beharko nuke beti? Zuk ez dakit, nik bai. Zuek Hondartzara gerturatu zarete, uda da, baina eguna dago nahiko triste. Horrelako egun batean, zer jazten dezu zuek? Ba, hola xe. Osea, zuri berdin zaizu eguzkia edo uda baldin bada galtzamotza. Bai, hola eta atelkia, bazpada eta jazta. Zuk pasatzen dezu ja uda guztia galtzamotzekin? Bai. Berdin du eguraldia zuk ja, badaukazu udako uniformea. Bai, ni beti alkandora eta galtzak. Topatu dugu bikote bat Hondartzan, ez dakit nik, eguzki bila etorri zerate edo? Nik hemen ikuste zaituztet, manga luzea, galtza luzea. Bai. Ze pasatzen da Euskal Herrian eguzkia desagertzen denean? Osea, hau da Euskal Herrian udan daukagun outfit imprescindiblea. Netzako bai. Zukar mairua prest daukazu udan eguraldi aldaketa guztiai aurre egiteko? Prest dakat. Eguzkiakin eta eguzkia gabe. Osea, ez da problemarik. Zer esango diogu Euskaldunei, Begoña? Nola auki behar da armairua? Beti prest. Pentsa, horre reflexuak ere izan behar dira, Baino jantzien inguruko erreportaje bat grabatzera atera, euria garrapatu eta gabardina jantzita. Arropa aldatzeko kotxean sartuta, zeni baino jantziarekin alkandora batekin joan nintzen, eta goitik bera bustita, horrik aldatzera. Zure kotxeare pixkat, zure armairua dela, ez da? Bai, beti daukator plan B, C, D, E... Bai, lehen esan diote, utziko zeba ba ez, kotxean traje badakat, hala, beka, bauz ondo. Bueno, Euskadi Tropikala ez dakit, Nerea mazok ze kontatzegun, sopelan, Nerea, oindikan eguraldi ona. Bai, horretaz ninduan hitz egitera. Gauza txarra dauka Euskal Herriak da denbora oso aldakorra dela, baina horrek ere alde positiboa dauka, eta da, agian eguna goibelazten dela, baina gero eguzki ateratzen dela eta sorpresa polita ukitzen dugula, eta da gaur gertatu zaiguna guri. Zergatik, gaur eguerdian Hondartzara joan gara, eta aurkitu dugu jendea, ez zaiuna inporta eguraldi txarra egitea Hondartzara joaten delako. Ez dizut ezer gehiago aurreratuko, bakarrik esango dut, aupa Euskadi Tropikala, ikusi bideoa. Zenbat alditan saiatu zarete uda honetan Hondartzara joaten eta lainotu da. Edo besterik gabe euria egiten aritu da uztai osoan zehar. Eta horregatik txuri-txuri gaude. Baina gu eguraldiaren negazionistak gara eta horregatik etorri gara gaur Hondartzara. Gora Euskadi Tropikala. Zuek ez zarete eguraldiaren negazionistak izango? Ez. Bai, baina berdin dio. Gurentzako da Euskadi benetakoa. Gustatzen zaigu. Baina nik hotz pixka daukat. Bueno, zuzera orduan hemengoa zara, ala kanpokoa. Ea hotza egiten du, hace frío, no? ¿Qué va? Ez? ¿De dónde eres tú, pues? Etorri zarete gaur Hondartzara eta ez da Hondartzaguna. Hori da negazionista izatea. Ez, negazionistak ez, baina eguna oso ona da. Ona? Ona, bai. Bainatzeko ona, primeran. Baina hotza egiten du, haizea dago eta ez dago gotzirik. Hotza ez dago. Que somos del norte, joder. Gaur egun, eramaten dela, txuria egotea. Ez morenita egotea, gaur egun. Se lleva lo blanco. Se lleva lo blanco? Claro. Zelan dago ura? Oso ondo. Hotzotza dagota. Ez. Hotza hartzen ari naiz. Ez duzu eukiko hortik jertxerik nire usteko, eski horrela torren naiz eta hotza daukat. Ze uda txarra ari garen eukitzen, ni nago, vamos, super indignatuta. Inporta zaizu hemen geratzen naiz apur bat. Gora Euskadi Tropikala! Bai, gora. Me encanta eguraldi txarra. Ai, ama, Euskaldunak txoro gaude definitivamente. Pixka bai. Ez da ondorio magala. Txoro gaude? Bai. Eguraldia bezala. Eguraldiak txoratuta ditu. Nik gaur goizu. Oi, hala. Anekdota egabe gatu zeate. Sentitzen da. Platz! Platxa! Bai, asmatu ezu. Agur! Asmatu ezu. Zu eta zure mantxak, sofra. Aio, guapo! Plazaola askoza. Eta kontuz, hemen utziozue lekua
gure Martari, Marta Arribas. Hola, Marta. Kaixo, Marta. Aupa. Zer moz? Ongi etorri. Ondo, urduri baina ondo. Urduri? Ez. Orduan zu zerbait zara. Bueno, zerbait da. Lehenengo eta behin, Marta Arribas. Arribas, da. No, ez que gogorren eta zailena da, hor zai gaudenean programa hasteko zai, beti gonbidatua ondoan daukagula, eta ia ez diguzu usten bere egin hitzeiten, eta Marta gaixoa horre. Baldak ez uste ba, ez hau zaitu egulako, eta jute zeane, eta nire ez lehen aiteuna. Eta jartze zean eta, kaixo, kasu zaintzea ba. Eta nik eskoan manda, kaixo Marta, jardun ja, bide batez behiratu iten diozu. Kaioak edo, azkaten. Trukoak ezke, bueno, lehenengo biztan. Txo. Bai. Aierre gara eken ezagutzen du? Bai. Jokoz kanpo. Jokin isilik. Eta zuke badakizu. Ni badakit. Nik ez dakit. Nik ez dakit. Na, pasaola. Flasak, are gutxio. Nik ez dakit, ez. Galarza, lehenengo biztan. Marta, zein dutze zaizu? Dietista. Ez. Ez. Plazaola. Dietista zentro bateko idazkarixa. Dietistaren kartutxo aia botota. Ez du esan dietista, esan dut dietista baten. Idazkaria. Idazkaria, ez. Nik diot, dela, masajista, baina. Zu etzan kamilan, eta jartzen da zure gainean, eta oinekin emate izu masaje. Ez. Lehenengo pista. Orientala. Marta, lehenengo pista kongoet. Bai. Venga, pista. Lehenengo pista, etxian, adi. Ondakinekin egiten du lan. Diseinatzailea. Zagor bitzaia. Bueno. Ez horreizki. Zen izigo gaizki, beha, izigo gaizki. Galarza, ez duan gaizki, baina gehiago konkretatu behar da. Ja, ba, hoxe, iteula gauza reziklatu, eta horrekin arropak eta iteitula. Motxila! Bigarren pista. A ver, bota. Gustitzeko beldurrik ez. Itxasuan jasotako plastikoakin iteula. Ez, baino jantziak diseinatu. Bai. Ze pista nik ematen duten bakoitzean, asmo bideo norbaitek. Oso pista erresak ematen duzulako. Pista banak izango ia orde. Baina ondo eginean, ondo bidera. Bueno, Marta, esan zazuzu. Baino jantzi diseinatzaia. Baino jantzi. Eta zure diseinu guztiak dira, horrela. Nik esplikau. Barkatu eske nik ez dakit. Marta, gure ondartzetan ibiltzea, zaborra jasotzen, bitartean txukun utzi eta garbitzen eta gauza horiekin jasotako, gauza guzti horiekin, baino jantziak diseinatzen ditu. Ez da hola, Marta? Hori da. Baina emango zaio, zain dut, trataera bat edo dira botila bat eta beste bat hartu, eta hemen jarri, ez. Ez. A ber, berez nik ez ditut biltzen, bai, enpresa bate biltzen ditu, orduan nik iten ditut, behaien egunak erosi, eta nik diseinatzen ditut, bai, estampatuak, patroiak, eta gero hori bai, jositen dira, kolekzio bat. Claro. Eta zuk zure kolekzioak. Bizikletzen danaken oialak iten dira. Hori da, bai. Eta bakarrik baino jantziak. Baino jantziak bakarrik. Hori da. Pentsatu, bakarrik. Ze Marta benden lan sartzea eromen bat da. Ezakizu ez zenbat baino jantzi mota ditun, zenbat estampatu. Sartu eta galdu itezea horre aukeratzeko orduan. Hoi galditu nahi nizun, Marta. Euskaldunak nolakoa geha baino jantziak erosteak orduan. Estampatua gozatzen zaizkigu, ez hainbeste, atrebidoa geha, ez... Bai, trebia egia zen. Bai, Hasieran, hasi nintzanean, nik esaten nuen, ui, ama, hemen desente serioa geha, baina egia zen udarak asko permititzen du, orduan jendeak koloria nahi du, estampatu bizileak, danetikan egia zen, danetikan eraman. Nola, badauden arropak okazio desberdinetarako eta badauden baino jantziak ere igual batzuk egokiagoak ondartzarako beste batzuk igeri lekura joateko. Bai, berez bai. Nik bereziki nao zentratuta ondartzako, likra eta askotan ezberdina dira, eta patroiak bai igeriketako baino jantzitan, hori, patroi zehatzak dira. Orduan, nik berez ondartzako baino jantzi mota bezala azkar, eta nik esango nuke igual jantziago edo, danetik handakategia esan, Eta Marta, hau da hontan, moda zitzeiten nahi gala, ze diseinu
hartu du, osea, ze diseinu da, edo ze kodo Tanga. Ari da nagusitzen. Kulero brasildarra. Bai, oixe, kulero brasildarra, zer da, erdi... Galti jozi, Marta, ikusiko zema kulero mota dauden. Egia esan danetik, nik beti esaten deten bezala, norberak eraman behar du erosoen sentitzen danarekin, no? Eta eramaten da txiki-txikian formatikan, dela tipo brasildarra, eta kulero altuak ere. Osa, danetik. Goraino iristen direnak. Bai. Tendentzia horten berez zer Tendentzia nik esango nuke txikira. Txikira gehiago. Goraino iristen direnak. Kulero altuak, adibidez. Gerri altukoak. Gerri altukoak. Galartza, irudikatu kulero batzuk. Gozo gora ja. Hori. Tipo vintage. Zago baliz bezala, gure amamak eta jazte zituzten betetako. Hoi baino, oain politagoak, estampatukin, sexiagoak. Estilosuak. Eta horrenik ere irudimenak ematen du diseinu berriak eta sortzeko, ze hor dauzkagu betiko loredunak eta estampatuak eta... Baina fabrikak ematen du horrenik ere diseinu berri gehiago sortzen jarraitzeko. Berez bai, baina hori arropan bezala dana dago inventatuta, baina beti da ose berezia egiteko edo... Eta gaina hori nik dendan dakaten berezitasuna da, dana aparte saltzen dutela, orduan aldezu aukeratu taia, estampatua, kombinatu nahi ezun bezala, ja etxian ez dakit kulero bat ondo bali makazu goiko parte bat bakarrikan erosi, nahi ezun, dana libre. Eta zure guan zegote... Neskantzeko bakarrik. Neska eta muti. Mutilentzako ere bai. Eta hor eskertzekoa da, ze bainu jantzien neurria mutilena oso egokila da. Ez dira oso luziak, ez oso motzak, orduan mundu guztiai oso dojute zaio neurri diola, izter erditik. Zehaztu ezagun egokitasuna, mesez, non dago egokitasuna? Ebakidura zehazak non behar du? Jokin igaldetu nahi diotori, egokia zer da? Eskemen, batez ere gaina zarautzen erabilidean txaparroekin, leheno, orkatila nio eramate zituzten. Baina leheno. Asizian mozten, da gero moda izan zen, motzak. Eta bain erdibideko zerbaitetan da. Horretz nahi du, batzuk bagaudela hemen beti modan. Beti modan. Ez dira luzeak ibilita, Erdi parea, zer dago, Marta, belaunaren gainetik edo... Gainetik, bai. Oi, mesedez, bai. 10 sentimentu gainetik, bai. Eta ni beste galdera. Baina inglera gehiagi arrimatua, ezta? Mutilantzat, zuk emango jazu erantzuna baita, ze nahi aberrazio bat iruditzen zait. Da, traje bainoan azpitik, baino gantzen azpitik, gantzontziloa. Erroz. Hori ja! Baina leheno, oaindik bai, Lehen. Ez da ematen baina. Ja, ez da. Ergin, komodo izan behar du? Zuk galartza eman izan du? Behinez, eta euken behin tentazioa, traje baina zarra neukan da belkroak iniste zan. Belkroak ondo ustez pao, rozia iteula eta orduan toboganean da. Eta roziak ez du beti kariñoa eragiten. Hori da. Zu neguan, ze goten zara, triste? Ez. Ni dana prestatzen nabil, udarako. Eta baino jantziak itetik, diseinatzetik bizilaike urte guztian? Saiatzen nahi naiz, hori da helburua. Osa, neguan ere jagoten zara urrengo udarari begira, baino jantzi gehiago sortzen da. Da kanpora saldu bai. Ez, berez denda zerautzen dakat, hemen txekale honetan dakat. Zigordi kalean! Bai, zigordi kalean, mabi, bai. Hori da, zigordi kalean. Eta hori, martxotikan irai arte denda irekita dakat, orduan hor saltzen ditut sortutako bikiniak eta baino jantziak. Eta gero, urritik martxo arte, dana prestatzen dut. Diseinu dana, nik iten ditut estampatu ezberdinak, patroiak, proak, dana. Sareitan eta ere topatuko zaitugu edo? Bai. Marta Ribas Design. Marta Ribas Design. Eta zigordi amabi kalean zarautzen, Marta Ribas eskerrik asko. Mi eskerrik asko. Asmatu ikute, horrek esan nahi du ondo zozela. Eta txalo handi bat, Elardui! Ander Elardui! Ui, gau hain da gortea. Hemen, azpeitian oraindik Sandina ziotan. Badak zuzer, topatu gara hemen, neskato jator bategaz, jaiak zelan joan dire? Hola. Ondo, jaiak ondo? Bai, oso ondo. Eta azpeitia etortzea gustatzen zaizu? Bai, oso asko. Bai, asko. Baina, zu azpeitiarra zara? Ez, ni ez naiz azpeitiarra. Bueno, gipuzkoarra bai? No, ez gipuzkoarra. Euskalduna, Euskal Herrikoa? Ez, hori ez. Eta nongoa zara zu? Nik Kanakoen naiz. Eta segiten du Kanadako batek hemen? Ni nire ama hemen gue azpeitiarra, eta orduan urtero etortzen naiz nire ama bisitatzea. Baina primera Kanadako laguna, egu arratsaldean
Oso ondo ditzen dugu euskeraz, eta oso ondo sukaldatzen dabe hemen Azpeitin, hori esan dozkue, eta hori ikustera etorri gara, arratsalean bakalao lehiaketa egondalako, eta fanfarria. Ba, bueno, gure kanalako lagunarekin, aurrera bideoa! Hori, ondo patazak, zaninatitue! Zaninazio jaiek hemen Azpeitin jarraitzen da, eta gaur, bakaio lehiaketa eukin dugu. Usingo, osoa. Ez lan joan da Baskaria. Ondo. Eta zuek zemat garren? Gu azkenak, fijo. Ez guk bakaio berrik karrilera egin izkio. Bakaioa egin dozu? Baita ere. Eta ze moduz? Oso nazagula zandebe. Zuk prestatu dozu? Bai. Eta indela zenbatetik egin dozu bakaioa hemen Azpeitin? Nik aurten lehen guardiz. Ah, zuk? Nik. Eta zeratik aurten, bai? Launek animaina bete hartzen indet. Zuk bakaioa prestatu zu gaur? Bai, bi lagunen artean egin dugu aurten bigarren. Inda reseta berezi bigarren postu lortzeko? Ba, behitu, guk egin dugu normal, lehen gaurtien bezala egin dugu. Osea, ez geha, zertan zehau gertodo, bigarren eman diguela. Zergatiken, ba, ez dakiu. Ez dakiu, ono, gozan? Bueno, eta nortzuk zari ezue? Azpeitiko udal musika handie. Gaur jo dozue? Bai, goizetik. Zerrutatik? 10. Atzo zerrutan? 9. Eta zeran konpaginatzen dozu ez parranda eta gero jotzea? Kriston ondo, behitu? Eta gaur azken egune? Bai, jazta, ja gaur jai. Bueno, ezagun asko ikusik hor musua da, bai? Eta esan behar den ere lagu batzuk irugarren induela bakalau txapelketan. Kontuz! Entzun, gaur timbrea ere, erritmoarekin ari da jotzen, konbidatua. Oso, ona, joango gara. Kontuz, antiejoak. Zer? Jantzi behar ditu? Hombre, claro. Ba, begira, no, les antiejoak jantzi bakarrik ez hartuko ditugu beste... Argi, tresna, tramankulu edo lanpara ere deitzen zaie. Hauek, eta aterako gara kanpora. Baina flow pixkatekin, Bai, nola ateratzen da kanpora flow garrik? Hola. Kontua da, gaur datorren bisitan datorkigun gonbidatuak, bai, musika egiten duela, baina hori bakarrik ez. Berak oroar estetikari eta bere iruditeriari eta ere asko erreparatzen dionez. Gu gaur zehoz egin nahi izan dugu, baina ez dakit lortu dugu. Ez dugu musikarik egingo, dantzatuko dugu pixka bat. Antia joago gantzita eta argi hauekin. Benetan! Eskatu digute argi hauekin perreatzeko. A ber, Zeingo dugu, nola? Zuk esan, venga ba. Entzun, gora, bera, eta bueltak. Oso no? Eta orain, berriro, gora, bera, bera, eta buelta besta aldera. Besta aldera! Berriz! Nik hau ez dakit, ematen dugu, peajekoak ematen dugu. Kaina kai beste ezatoz. Zatozia dakiguana, kai! Orduan, behira! Laguntza pixka behar dugu, Zuzer mauzode, ondo? Ni ondo, baina hau ikusterakoan, pixkat gaizki, Ulertzekoa da. Ez que kuadro bat da. Pixkat kuadro, bai, baina, bueno, intentzioa da honena, ez? Bai, ez. Bai. Ikusi ezakegun nola dukan kalea, oraintxe kainakaik. Dauka fansez beteta bide ikusi. Hola, kaixo! Hola, etorri da, kainakaik, agurtzera! Kaixo! Aizu, kai, batzat egingo dugu. Zu jarrietaku zure dantzariak izango geha? Koreografoak. Ni berez ez nahi dantzaria, baina uste dut errendo pixkat gehiago daukadela. Honen gainetik, kolpe kantatu, eta guk atzean egingo dugu alduguna, bale? A ver, kolpe, eman. Musika! Ipurria mugitu pixkat, venga. Errezazu. Oso ondo, horra. Ikaragarria, sekulakoa! Kainekin gaur, gora bihotzak, goazen bada ez bada barruda zen. Txau. Ikara. Nagako ditugu. Etxean ez dela, kai. Interior, jokin eta kalartzaren aldamenean. Kaixo. Bueno, guk dantza pixkatik dago eta gero igual bukaeran, zuen bilorke jarri berko zate dantzan. Guk indela jarriko jo. Bai, ez dakenik, kosta hartzeio. Abuztuan sartu gara gaur? Abuztuko lehen dizikoa da gaur? Abuztuak bat. Amarrak eta bederatzi. Udal gaude, kai. Zer moduz, udara, kontzertu pila dituzula, ez? Bai, pozik egia zan, badauzkagu kontzertu asko, nahi genuen, eta bueno, bada lana, baina pozik, hori bilatzen ari ginen. Urrengo kontzertua?
abuztuaren 5, Gasteizko jaia, eta ni Gasteizkoa naiz, así que bueno, ilusio egiten dit. Eta hori zer da, presio gehigarri bat zure buruari jartzen diozuna, edo? A ber, da pixkat 50-50, ze ilusio egiten dit, baina urduritasun gehiago ematen dit. Baina bueno, palante, jazta. Ez que normalean, da arraroa, baina jende ezaguna dagoenean, niretzat da presio gehiago. Jende ez ezaguna dagoenean, da como, bueno, Lasai egon beharrean alegia etxekoak daudelako gehiago urduritzen zehala, ez? bai, ez da? Gertatzen da, lagunak daudenean... Lagunak eta familiare joango da? Claro, familia guztia, lagun guztiak, Gasteizko jende ezaguna, bueno... Noiz bai jodezu Gasteizen horrela kai haundia bezala? Horrela ez, leku txikitan. Wow. Así que, oye, eta gainera da lehenengo egun handia, así que, oye, ni nago, como... Eta sorpresak egongo dira? Bueno, ikusiko dugu. Hemen gaur esan litekeen sorpresarik izango da? Ba, berez, aterako dugu ostiral honetan abesti berri bat, eta kontzertu joango da. Así que, oye, horrera... Abesti berri bat edo? Bai. Bertxio. Abesti bat, baina da, bertxioa. Ja, entzun duzu ez. Ez, baina badakit zerbait badaukagula, ez? Badaukagu? Entzun, eh? Baina gaizki entzuten ari da, como más lento. Ez, berez, dauka aztera gehiago. Claro, da, txumba. Ah, vale. Claro, es que, arrantzatu dugu gaur arratsaldean, eta sartu dugu alizan dugu. Retarda izango, etxen ondo entzungo zan. Lan Instagramera eta hori ikusiko duzu. Saretan jarri duzu? Bai, hori da. Aterako da, ostiral honetan, eta da, hemen... Da como el doble, baina hori da hiperpop bertsio bat, Alaitz eta Maiderren amets bat abestiarena. Bai. Eta hori entzungo da Gasteizko kontzertu hortan? Hori da. Baina, orduan, Instagramen bakarrik ez, kontzertura joan? Baita, beti ere. Zuk badakizu berez zer edo nola egin behar den kantu bat udararako, udarari begira? Ke ba, hori da super zaila. Nik uste dut guztiok saiatzen garela beti egiten udako abestia, eta ateratzen direla oso abesti honak, baina gero eske gutxien pentsatzen duzuna da gehien pegatzen dena. Así que da, ez dakizu zein den formula. Eta adibidez, zuk egiten duzunean, hauain, Alaitz eta Maiderren amets bat. Nola okurritzen zaizu horren bersio bat egitea? Osa, etxien zuen eta zatea, pega Alaitz eta Maider. Bai, beitu, kasu honetan, etorri zen Naiz, dela Loop Prince, agertzen dena hor portada, da ekoizle bat, eta urte hasieran proposatu zidan ideia. Eta zen geno, grabatuko dugu eta udarako aterako dugu. Niri zitzaidan okurritu. Bai, atera nuela, duela gutxi, aldapeko zagarraren bertsioa, eta hori nahi genuen egin, baina hau etorri zen pixkat rebote, eta, oie, enkantada. Zuk jokin badakizu perreatzen? Bueno, ez gaizki moldatzen. A ver, Jarri. Bueno. Venga, mesede, Pixkat, guazen berotzea eta gero perratuko da. Zuk galartza badakizu perreatzen? Ez, eskatu, porque... Zu besteak beste perreoaren erregina zara, Euskal Herrian? Hori izaten dute, baina nik ez dakite perreatzen hain beste. Barkatu leheno ikurdia moitu zor, nik hori ez egiten. Ez da horren beste zuk zekiten duzun, zuk zertan jartzen duzun jendea, baizik. Hori da, bai. Euskaldunok oroar perreatzen dugu? Bai. Kubata batzuk edan da guztiok berratzen du. Hori egia da. Bai, arazoa da gabe, ez? Aldakak ez direla oso aske ibiltzen. Hori da pixkat engrasatzeko, ez da? Zesan berrizun, lehen osan dezuna, ez dakigula, perreatzen dakigula, eta zein jartzen ditun perreatzen, kontuz? Bakizu ez zein jarri duen perreatzen? Beirakai. Beira. A ver. Ah, bueno, vale. Mikel Urdangarin! Ahí va! Osea, Mikel Urdangarin jarri du perreatzen kai nakaiek. Orduan, igual, programa honen bukaeran, galartzaren porreatzen jarriko. Irak egiten badu, zuk ere. Bai. Guen harinek, guen errexago zurozko. Bai. Kontuz, Iratxe, zuri lurrera arte perreatzerainoko... Edo lurrera, a ver, hemen jartzen du. Lurreraino perreatu, perrearra hasta el suelo. Ze abestik eramaten zaituzu lurreraino, perreatu. Daddy Yankiren gasolina. Bai? Ni bat izarra. Oixena, dame más gasolina. Gasolina. Itxai pixkaz gasolina guain emango izugu beste galderatxo batekin, baino ez gaitakoa.
Ez dugu kengo. Gorde! Estotikoa da, Renato Izarra. Gorde gasolina gerorako, mesedez, gorde. Orain, galdera sorpresa daukagulako zuretzako. Ai, ama. Adi. Hemen arabeitzea, galdera bat daukat zuretzat. Askok dakigu Hannah Montana euskalduna zarela. Zein izan da bimunduetako divertigarriena. Ai, arabezia, ez que le amo. Bai, egia da, Hannah Montana naiz. Euskal Hannah Montana. Euskal Hannah Montana naiz, bai. Eta egia da, ze ni banaiz iratxe nire egunerokotasunean, eta etortzen naiz kainekain moduan, eta transformatu egiten naiz, bai. Beti izaten dut alterrego bat bezala. Egoak ematen dizkidala nahi dudan egiteko. Eta politena, sortu dugun guzti hau. Osea, ezke hasi zen kainakai eta nik ez nuen espero hau lortu dugun guztia egitea. Bai, abestiak sortzea, egin ditugun bideoklipak, egotea kontzertuak ematen. Osea, hori guztia nik pentsatzen dut eta niretzat bizipen prozesu moduan bada zer super handia. Eta oso berezi. Eta gozatzen duzu kontzertuetan. Bai, asko. Eta deskubritzen dut egunero kapazagoa naizela gauza gehiago egiteko. Orduan, bada bide gogorra baita, baina, erakusten dizkion nire buruari gauza asko. Arrakasta sorpresa zetortzen danean, hola, bilere jungabe gozatzen hasi, eta gero... Sorpresa ez lan inda izaten da. Askotan lan indare eta etortzen eta ikusten... Eta lehen esan deuna, udako kanta bat itxeko gara, aurten zatu berdi hau, fetxa ontako atera berdi, nik uste, abuztuak bost, behar nu xamar dela, udako kanta bat ateratzeko, baina beak denborak unea ekarri du kanta hau, eta beak hortxe dauka, jarri du, eta, gaztizen hori aurkeztuko du, ez da? Baina, egia da gero, iratxekin hitzaiten duzula, eta beti, eske nago ez dakiz zer egiten, nago beste beti da bizerbaitetan, emakume hau. Bai. Kauze, amaitz bat eginda dago, ja urrengo proiektu ere izango zu gutxinez buruan. Bai, noski, irailean beste abesti bat, botako dugu. Festa! Udazkeneko abestia. Udazkeneko abestia hori da. Udarakoa luzatu indaba, udazkeneko aurreatu. Eske egia zan, pixkate akumulatu zaizkita abestiak eta nabilia botatzen. Baina nire ondo dago batzutan, ez? Ja, ez nahi zinaiz ikusi egorea horretan. Baina, pozik, orain, udan... Oio beha da, nik uste, horrek ja fetxak aurre itxegoela ikusi, eta, postila beten ez deu kanta bat atera, zozin barko dugu. Orain zaietarako, zer berria, zer freskoa, palante, jazta. Eta metxei buruz egiala ustet, oindala gutxi leitzan ibilitzeala. Bai. Zazpiak bat izeneko ikuskizunean. Bai. Eta bertan, hor, zazpi provintzietako talde eta abeslariak kantatu zuten, eta zu horietako bat izan zinean. Araba ordezkatu zenuen, hortzan ikusiko dugu, irailetik aurrera, ez da, telebistan. Bai, urrian, orain ikusten ari naiz, eta, super ondo daude, Bai, ikusi gabe zen itun? Ez, kabanien emanuen emanaldia baina ez dute zer ikusi. Bai, itxoin, entzun dezagun. Gora! Toma! Ai! Chulísimo! Bai, beira. Bai, eman genuen show bat, zela 6 minutukoa eta lau abesti egin genituen, eta gero aparte aldapeko zagarra abestia eman genuen. Ai ba! Eta izan zen, ez dakit gero hori emitituko den, baina izan genuen arazo tekniko bat zehasi nintzen, eta entzuten nintzen beranduago. Orduan, izan zen como, ni supertxula, eta bapatean, ai, arazo teknikoa! Esan zen? Kaia nintzen, ondo jantzera. Naturaltasunez, hombre. Eta bueltatu nintzen, eta berriz supertxula. La transformación, hori da. Kainakai, iratxe eta berriz ere. Nik galdera bat, ze hartuko zenuk, ze berdintasun daukate iratxek eta kainakaik? Zertan dira berdinak eta zertan dira ezberdinak? Ez que, nik uste dut, poliki, kainakai jaten ari dela iratxe. Iratxe gutzite jola. Eta iratxek esaten du, bajan pixkat. Baina, iratxeagoa naiz, familiarekin, lagunekin, egunerokoan, ateratzen naizenean, daukadanean nire espazio hori ez nagoela ez da kontzertuak ematen. Komuneko papera erostera joaten zaren, Baita, horretan, iratxeagoa naiz. Noanean ez zain, hilea painduta eta makillatuta, eta
Arroxe jantzita gutik bera. Ya está, dagoela ondo bebai, baina bueno, hor iratxeagoa, naiz. Ez dakit iratxerentzat edo kainakairentzat. Zitako zinentzat, baina norbaitentzat bidali digu beste ezagun batek galderatxo hau. Sorpresa, galdera sorpresa. Iratxe edo kainakai. Kaixo, anepenak eta nire galdera kainakairentzat da, ia etortzen baiakon Aladinen magoa ze 3 gauza eskatuko zotzeri. Ala! Hombre! Aladin! Aladin! Aladinen jeinuari ze 3 gauza eskatuko. Ze kao, lehen abit egin bertzaio igurtzi matxe-matxe goxo-goxo, Aladini, eta gero errateratzen da jeinua, eta hor eskatzen ezio 3 Baina Aladin beti ondo zaitu behar da. Ai. Ondo, goxo-goxo. Jo, beti nik uste dut garrantzitsuena da osasuna. Osasuna, vale. Bai, niretzat, nire hurbilekoentzat. Osasun mentala be bai. Beti eskatzen dut ez aldentzeko maite duen jende hori. Ze, hombre, badira, guztiko gertatzen zaigu, badauzkagula gauza asko egiteko eta egunerokoan lana badela gogorra, baina jende hori egonda egiten du errezagoa dela, orduan jende hori hor mantentzeko eta posible dela hor beti egoteko. Eta hori, egiten duguna bere frutuak ematea. Hiru gauza, hiru gauza. Esak urtezar gaueko diskursoaren pare, osasunaren ontzat eta maite dugun jendea inguruan. Ez dut adibidez, askat, ze hiru desio. Ez hasi jokin. Nik maiteitu danak ondo neukitzea, ze batzutan kostaitan aguantatzea, eta orduan ez da hitz. Hori egina da, hori egina. Ez. Hola egin da, nire etxea bakarrik txukuntzia, eta bestea, kainakairen armairua zagutzea. Ze horrek izan behar du fantasia. Bueno, hori beteliteke. Nik esan beteliteke. Galartza? Bida, dena batean jarri, maite ditugunak ondoan eukitatenak osasuntxu egotea, eta hortik aurra ez esan nuke, hauan oportxo batzuk guztu hartu dituzkenak. Ni balak izan galdetu nahi goten, aber ze 3 desio eskatuko zizkion Aladini. Zeini? Unai Etxabi. Zer? Total. Hau esan da. Zure abestietan, Kai, nahastu dituzu edo uztartu dituzu, reggaetoia, feminismoa, euskara. Izan behar dizut, etiketa hori ja dagoela pixkat. Kendu ditzagun etiketa horiek, mesedez gainetik. Fuera, kendu etiketak, aztu dena. Reggaeton librea, Askea. Musika librea, osea... Bale, zuko orain orduan ze etiketa jarriko bazenio, bakarre mazure buruari, ze etiketa jarriko zen izio orain? Jo, ni... Egiten duzunari, Egiten duan musika orain, uste dut badela oso pop, badoela elektroniko asko bebai, eta reggaetoia bebai mantentzen dut, así que holako mix bat. Baina, eta obvio, banaizela feminista, baina uste dut Euskal Herrian dauden talde guztiak badirela, eta ez dutela behar horren etiketa. Aldarri hori etengabe egin beharrik ez dagoela lehia. Claro, hasieran, igual hasi ginen reggaetoia egiten, eta Euskal Herrian ez zegoen reggaetoia euskaraz, eta jendearen txako zen como, reggaetoia machista, ez, feminista da. Hori pasatzen da leko askotan, ohitura bezala bilakatu da, euskaltzalea, kultura zalea eta feminista. Eta, kurrikulum baten, nik ustatu iso borran da, hola, feminista dala esan beharra daukanak, ez da gindik ze behar da, no? Izan gaitezen denok eta ez horren beste esan. Gehiago jarriko nioke ausarta etiketa, hartzen ditu abesti klasikoak, atrebitzen da pixka hori moldatzen, gero hartzen ditu euskal jantzi tipikoak, eta baitare horiekin sartzen da pixka kaina matera. Ausardea puntu hori badaukazu. Eskerrik asko. Eta hori imaginazioa. Aldapeko zagarraren, amets bat, muntuko eskorra ginen, zu seguro esko jaio berritan izango zinen, amets bat. Txikitan, entzuten nuen, baina, vamos. Eta adibidez, zer izango litzake, zea besti izango litzake, zu benetan bertsionatu nahiko zenukena guentxe. Ui, eske... Beti egiten ditut bertxak, egin zen, ez dakitak izun... Bai, baina, zuke nahi izan dezunak egin. Pospolo egiten du, Arritmo honekin, ego dugu Azpeiti aldera. Azpeiti noraindik ere salinazio beti da. Eta bertan baititu Ander eta Arria bozana. Bigarren eta garekin. Ander, Arria. Ander, Arria. Aideak ere ritmo hartzen. Kaixo! Ben, presaka. Harrapatzen dozkuzo badakizu beti jaigiroan eta berba,
ona. Bai, badakizuen jaietan beti jente, ezberdina, harritzen gaituen jentea, harrapatzen dugula, eta horretik gaurkoak, tipo indartsuak. Oso, bai, gaur marka hona ingo die. Eta, frase mongotzeu gure bi mutileri, honek dire, Gorka, harri jasotzaia, eta Justin, Sudafrikatik datorren mutile, hau mutile. Gorka eta Justin. Bueno, hemen, zuridunek biek, Gorka harri jasotzen ibilten zarazu. Bai, ala da. Eta sakuan? Sakuan gaur proteko da, a ber, ondo mate segun. Gogoratu ez dela goitik bera, aurrerantza dela, Ni jasoko eta zuk eraman orduan. Bueno, eta zuk zapatilak asingo dozu. Bai, hola, tokatu gata, alain merko du. Justin. Justinek esan duk, berak oinutzik ingure zeuela, berak betik oinutzik barefoot, ibiltzen dalako Azpeitira etortzen da urtero familia bizitatzera, eta jaiak ondo? Ondo. Bueno, hori da importante, herria. Ikusten duguz, probatan ikusi duguz, indartxu, gogotxu, eta, guazen, errekordatila, 26 segundu. Justin, hartu lekua. Igual rekord internazionala. Badugu kuadrilla hortik animatzen. Nazioarteko markador. Hanka handiek, oin handiek. Bai, talde. Bueno, barrilla, zu kronometroa prest. Aupa, Justin! 3, 2, ba, prepara! Venga! Justin! Hori mundu guztiak lortzen du, hemen eta egozekan. Venga! Ana, Justin! Ui. Bien! Bat, ondo! Ondo! Aupa, Justin! Ondo! Bai, Justin! Besta rebeste, Justin! Bai, Justin! Eroitzen nahi zaio, eroitzen nahi zaio. Justin! Zurekin gau, Justin! Venga, Justin! We are with you, Justin! Pote asko ematen ari da zago hori. Venga, Justin! Marka, venga! 26 segunduan dago marka. Venga! Ego Afrikako marka Justin entzat. Justin, kontuz! Bueno, harria zenbat? 34. Oita malau, alegina. Oita malau. Orain Gorka ikusiko dugu, ea Gorka esan diren dauen. Bueno, marka polita, Azpeiti dugu hemen animatu dute. Holan bai, jaiak amaitzeko. Zarina zioa. Venga, Gorka! Horto, ondo eta, Miren, zestoako non orbe topatu dugu, Egurra, Gorka. Zure zain da bizemen. Torrometoa prest. 3, 2, bat, demora! Aurrera! Azkar! Azkar, bai? Argi, Buelta da klabia. Ondo, Kontuz, kontuz. 26 segundua marka, kontuz, amairu segundua lan erditan. Beha rekorre dikuta, amairu segundua. Beha rekorra. Beha zendu animatzen duen herria. Beha rekorra. Hori da. Buelta zazpika, amaixei. No, joder. Buelta zazpika, amaixei. Beri, oso ondo. Bi mutilek ikusi duguz oso ondo. Maia ona, hankautxik ez da erresa. Berroi kilo gainen dela. Justin oso ondo. Oso ondo induta, Gorka ez esanik ez. Bihar beran, ostegunan oihartzunen, herri kirolekin aurrera jarraitzen dugu gora bihotzaken. Oso ondo. Gora Azpeiti, eskerrik asko Barrilla, Gorka, Ander! Eta nola izan zuen eguazikerrak? Justin! Aio, Justin! Ander, gero arte! Bai, good luck! Bueno, bide batez, gogoratu berriz ere zita, itzordurik potolena urrengoa behintzat daukazula abuztuaren bostean. Baina aurreko guztiak eta zer modu, vibrazio, ze feedback jaso duzu publikoaren gandik. Oso, egia zen, poliki ikusten ari gara, gero eta jende gehiago ezagutzen gaituela, eta etortzen dela, eta badagoela hor lehenengo jaran abesten gure abestiak. Hori guretzako ja, bada superpolita. Konexioa eta ondo. Eta zuk ze sentitzen duzu oholtza gaina igotzen zenean, eta ikusten zenean jendea zure abestia kantatzen. Ba, behitu, bada garrantzitsua publikarekin daukazun konexio hori, ze gertatu zaigu oso gutxita, baina herri batean publiko oso gaizki egotea, eta ni igual ateratzea konfiantza guztia ematera, eta bukatzea kontzertua oso desmoralizatuta. Orduan, askotan, jende hori egotea naizta izan 4 pertsona, baina energia ona badaukate, pues eske da, bomba bat. Bai. Eta berdinak egiten. Eta denetatik ikasten da, ez? Bai, gure gu berdin kontzertua eman behar dugu, eta ondo.
Eta, bueno, hortxe gabiltzara. Bai, emozioetan, bai, ikutzei-zula pixkat, ez, ateratzen zera topera, eta igual ez dago, zuk ustezun feedback hori, eta gero pixkat triste. Pozik nago, ze hasieran, neuzkan pentsamenduak ziren inseguritatezkoak, eta beti nengoen, en plan de, konfunditu naiz, lehen gehiago zinen ai nakai, eta orain gehiago zara kai. Ai, denbora guztiak, hori da. Bai, eta orain ja disfrutatzen dut. Barkatu azken orduko albiste, baino gogoratu, ostiralean, Alaiz eta Maiderren bertsioa amets bat izango dugula kanpoan. Atope. Gazteizen eta zure saretan. Hori da, bai. Eta leku guztietan. Hoi da. Eskerrik asko, Kainakai etortzen. Eskerrik asko, zuei ere. Eskerrik asko, Zulen etortzeagatik. Baita zuri ere, nola ez? Eskerrik asko. Azken orduko albiste bat daukat, bai, gasolina pixkat antzatu beharko zu galartza eta esaten diate, bihar ere